Vale. Batería en blau. Vale. Kaixo Hermani, tratu honen herri egitasmoko Maialen. Eta Ibongea, eta tratu honen kanala aurkeztea gatoz. Tratu honetaz ari geanean, zertaz ari gean azaltzeko bideo batzu prestatu ditugu. Bai, ze batzutan jendea pentsatu tratu honak diela. Egite bez? Venga, ba! Baina mantxo, eh? Ba. Eta bueno, izan ziteke, baina ez da. Ez. Azteko, tratu honak izateko baldintza duginak behar ditugu denontzako. Bueno, zema bide gabe keriak konpontzeko ez da. Eta ez hori bakarrik. Tratu honak muga jartzea ere bada eta gatazke jentzia. Eta komeni, norbere beharra zeintzu dian jakin eta hoek asetzeko bideak topatzea. Horretik, bost bideo labur prestatu ditugu eta astero bat jarriko dugu gure kanaletan. Gure sareak dira Tratu honen herria Facebooka eta Tratu honen kanala YouTubeen. Ze, animatuko zeate tratu honetan murgiltzea? Ibon, tratu honen herritarra dira. Nik esango nuke baiet, ez? Baiet?